Lehenengo eta behin eskerrak eman, gaurko egun honetan etortzeagatik, kanpoan dagoenagatik bati bat esaten dut. Barrukoan ikustet bai berogaiokin eta zuen izaera eta lan egiteko goarekin ere berotuko dugu hori ziur. Gero kafeare egongo da bazpadre. Nik bihitzetan lehen da bizi ongi etorri bat ematea guztioi, baita Zumarragatik etorri dan gure lankide Rosari ere bai. Urtero ikusten ditudan hainbat aurpegi ere aurtengo hontan ikusten dut eta eskertzekoa dare pixkat dagoen konsientzia eta gogoa. Berriak ere ikusi ditut hor nonbaiten. Ekitaldia balio dexente ematen dio nire ustetan pixkat euskaltzale edo Eurtxu eta Zumarraga Euskadin egondan noski beharko genduke eta areagotu, baina zuen kasuan ere daukazuten konsientzia hori, ezta? Aurreko ostegunen onartu genuen plenotan, bi herritako plenotan, deklarazio bat, deklarazio guztik bezala beti izaten dira hitz mordo bat, paper batitan ipinita, baina nik bai uste dut bere momentun tituloa zala euskera auzolana, ezta? Eta nahiz eta ospatu biharko eguna euskera, nazioarteko euskararen eguna dela, pixkat helburua eta bere lehenengo esaldian etzako importantea da zen, eta horrela hasten zen. Euskera urtean egun batez dugu ospakizunerako gai eta 365 egunez lan gai. Nik uste zuen filosofia eta nik uste egunero beharko genduken konsientzia eta militantzi hori zuek zeatea adiezgarri batzuk persona bezala eta ekitaldia pixkat urteroko joko hortan dabil, ezta? Egun hauetan ere indarrean jarri nahi izan dugu euskerak 365 egun izena eman zaion Euskal Herri osoan gauzatuko dan ekimen bati, eta horren filosofian ikustet ere gaurko hontan ikusiko dugunaren eta urtero ikusten dugunaren hildo berdinetik dijola. Alegia, nahi da herritar euskaltzaileak aktibatu hizkuntza ohiturak aldatzeko. Hori da ekimenaren helburua eta zehartzen du nola egiten da bi protagonista nagusi izango ditu kanpaina horrek, ezta? Hau biziak, hau da hitz egin nahi dutenak eta belarriak prest dutenak. Joku hortan ere gaurko saioan ibiliko zeate, urtero bezala, eta bai espero dut gaurko egunetaz aparte eta dudarik ere ez daukat noski, gainontzeko datorren urtera begira egunero ere horrela ibiliko gehan abaizuek eta bai gu daukagun ardura txiki honetan ere. Mila esker etortzeagatik eta datorren urtean Zumarragan ere ikusiko geha, espero dut, eta nahiz eta hemen bukatu urrengo nere beste nubaiten ere bai. Urtero bezala, 3 gai izango dira. Aurten, izenak, gustoko izenak, izango da lehenengo gaia, bigarrena izango da esaerak, eta 3. izango da txikitako lekuak. Ordu laurdenetik ordu laurdenea, txandaldaketa egingo deu, bitartean kafe hartu, eta esan bezala, hori, ongi otorri, eta aurrera. Identifikatu zaituzte izenaren bitartez. Beraz, ados nago, ez izenak... Let's go.
niretzat oso polita da hemen egotea, zati nik orain dela 4 urte hasi nintzen euskaltegin, eta hemen egon naiz ere, eta niretzat erronka personala da, hori, euskeraz hitz egitea, eta batzutan lotxa kentzea, eta naiz eta ondo ez esan, baina esan eta hitz egin. Badakizu esaera hor dagoela, hizkuntza bat ez da galtzen ez jakiteagatik, baizik eta ez erabiltzeagatik. Orduan, erabil dezagun, eta naiz eta gaizki esan aurrea lotxa kendu eta aurrea, hori da, behintzat nik, hemen nagonik eta nik ez nekin ez eroseak, lor dezakegu. Eta, bueno, Jonek esan du lehen, datorren urtean Zumarragan egingo deula, hasi que gure partetik, bueno, zoragarri, izango da beste urte bat egingo deuna, eta hori, eskerrak eman eta animo, eta jarraitu. Baita Euskaldun zaharrek, zaudetenok, mila eskerrak eman, zati ez da guretza da, batzutan horre referente bat eukitzea eta zuen egiten dezuten lana, ezin da agian beste edo instituziotik edo beste aldetik egitea. Zuek egiten dezuten lan handia, eta hori, eskerrak eman guzti hori. Eta Euskaldun berrien garenok, animoak eman, eta hor, nola esaten da... Eutxi. Eutxi, hori da, eutxi eta zorro, bai. Animo! Elurra